Igorren gaudeta, kriston kaskabarra. Espero dugu laizter joatea barrura. Izas, 28 urte, agropunk bat. Roser, 28 urte, troll bat. Pili, 28 urte, ipurterre feminista. Aizea, 28 urte, harri animatzailea. Alba, 32 urte, filosofa okupi. Jani, 28 urteko amama. Aitor, 30 urte, bakterio irakaslea. Joseba, 30 urte, arratiko asurantzeturiz. Eta honi artean, ba, tartaren denbora iritsi da. Eta gainera, orgoian tartalo gozez dagoela uste dut. Ba, dutxa 2.0 probarekin hasiko gara honen bestez. Prest? Bai. Non ospatuko da arabatakada? Oso ondo! Nola da ofni utapot alderantziz? Komodin del publiko. Vale, komodina. Bos, eu... Topato info. Ah, bueno, asma... Baina, Komodina... Norri izan da Igorreko txirrindularik esanguratsuena. Ez naiz hemengoa. Ella erik ez. Tarta, tarta. Ez. Zer da arrautzopil iskamizkatua? Beste era batera esan da. Bost, lau, iru, bi, bat, tartazoa! Jarraitu abesten. Zutik lurrean kondenatu zaren langile tristea. Tarta aurpegira. Venga, venga. Gaurkoan proba berri batekin gatoz, eta oraingoan gure lagunak, ba, hainbat objektu ez egalari, garbitu beharko dizkigu. Eta beraz, ba, hemen jarri dizkiogu, lau, eta bosgarrena, ba, gure lagun Mikelen, Katiuska. Beraz, ba, ekin! Nire ata, nire ata, barrua ez garbitu. Eta ez guzti. Oso ondo! Venga, venga, nire ustez nahikoa, nire ustez nahikoa. Bai, elegante. Hori bai, basoa garritu bai, Gero patxaren aireateko. Eta gaurkoan jakin nahi dugu nola kozinatzen duten, ba, Euskal Marten. Eta hemen erdian gure txakurra. Etorri gara espazion txian, eta hau da egiten dugun txisa. Eta denok batera
arratia konkistatuko dugu gure antenaekin. Eta udana jango dugu belarritik. Belarritatik. Lo la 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 Gaurkoan urkusotarrek dutxa 2.0 proban lortu duten puntuazioa Mikelek esango digu. Eta da... Be... punto! Ai, katua! Katua! Arraskako proba eta beste horietan lortu duten puntuazioa da... Bost puntu! Eta sukaleko proban lortu duten puntuazioa... Bost puntu! Eta beraz, guztira... Amabi... puntu! Euria, ari duta... Ez que hostia, bai... Ay. Gaurkoan pre... Hola. Ya. Pixukide lotxagabeenek, saltzeroenek eta topatu batik dena, dena emateko prest daudenek gozatu ahalko dute. Asteburu eder bat Nafarroan, zubitik salto egiten, edo erreketan jauzita, edo kobazuloak esploratzen. Eta neka-neka egin amaitu ostean, bi gau nekazaletxe batean pasako dituzte. Augustia, Ingulu abenturako gazteen eskutik. Oharra, langituak behar bat dituzuen lasai, gukera bango dizkizuegu.